Kaixo? Apagón! Gabon. Ez, egia esan enuen nire burua hemen, barri librean ikusten. Beti izan naiz bi anaietan gatzikabena. Gero Juleteieria ikusi nuen bertan eta agur nire anai xoxoaren konplejoaren. Besarka bat, Antxon. Egia esan, betidanik txunditu nau telebistak. Tortolikaren egaldien efektu berezi hoietaz aparte, Dragoibola. Dragoibola, boomerroi azaldeko dizuet, da gure belaunaldia markatu duten marrazki bizidunak. Bueno, gure belaunaldia eta gure belaunaldea ere, bai. Gogoratu bestela, gure amonek zenbatetan josi dizkiguten rodillerak songo guri zenean. Alare, denbora pasala konturatzen zea, jende hau ez dela garbia, zeozer iskutatzen duela. Ez dute lanbiderik, ez dute bizileku finkorik, umeak ez dira eskolara juten, egun guztia burkan pasatzen dute, ez dakit, konflikto batean bizi dira, ez da? Zuk horrelako bizilagunak ekuko bat zenitu, gizarte zerbitutara deituko zenuke, ez da? Bueno, baina demagun ez, demagun dena lotuta daukatela. Lan kontratuak dituztela, ogasuna ez diotela ezer zor, ordutegiak dituztela, eta FIFA lortu dutela eta Goku SL izeneko enpresa bat sortu dutela. Behaien lanpostuen arriskuen balorapen positiboa emango duen enpresarik ez da jaio. Zek, badakizue sindikatuak nola jarriko lerakeen? Urtian 2 edo 3 hildakorekin, zauritu larriekin, trilin 2 edo 3 aldiz hiltzen. Hori ezin da onartu. Nire susmoa da ala ere tramparen bat egiten dutela, Bizitza segura kobratu, gero Dragoibolekin berpiztu, eta dirua behin poltsikoan daola, zoaz eta kendu jende horri. Alare, jende honei zeozer zor diegu, bai, lan handia egin zuten euskararen normalizazioan. Bai, gaur egunez bezala, txikiak ginenean, egunero marrazki bizidunak euskeraz ikusten genituen. Hori oso pozgarria zen, gainera, 2 gauza ikasi genituen, bat, ika batuan egin zitekela, eta 2, gure bizitzarako oso baliagarriak diren hitz eta esaldiak erakutsi zizkiguten, bai? Ara nola zorriztualaena, gauzestana, zitala, zantarra! Baten batek esango du, euskara batua artifiziala da, nola da Añako? Euskara batua artifiziala da, eta ez du balio sentimenduak adierazteko, mi, ez da? Bai. Gezur puta. Eta gainera, ze ondo etortzen zaigun euskararen estandarizazio hori planeta ezberdinetan, eta leku ezberdinetan, ez da? Berdin zeruan, lurrean, kaitoren planetan, edo nameken, ez da? Zek pentsa bestela namekea iritsi, eta denak ondarrutarrak dirala. Bueno, gogoratzen dezuen namek planeta, ez da? Son Goku eta lagunak joan zirela Freezerren kontra burka egitera, eta beste, bai, konturatu naiz, namektarrak boxekoak direla. Bai, zerte konturatu? Berdeak dira, denak gizonezkoak, bola handiagoak dituzte, dragoiarenak, eta gugandikan oso urruti bizi dira, zorionez. Eta gauzat esango dizuet, kirolaiteko ez heldegu galtza motxak jazten. Son Gokuk eta lagunek beti galtza luzeak erabiltzen zituzten. Gogoratzen zezue Son Gokuren traje gorri hori? Traje gorri dotore hori, borroka egiteko, zer da hori? Txilmafiaren txandal gorri hori bezalakoa da, baina flowik gabe. Eta Vegetarena, gogoratzen zezue armadura bat, mailak, botak, eskularruak. Nire ikastolako tamborran trajearen antzekoa da, baina pixkat kutreagoa. Zeplatz, erlojuari begira. Iritsi da, nire momentua. Ez dakazu erloju? Ez dakat. Hau zabalka, zeinar ordu. Bueno, nire partez bukatu dut. Ni, ba, noa, hemendik, zeru goian zea.